Aurtengo asmoa da, Zazpiretan Paloma Tabernan elkartzea. 50-60 lagun inguru elkartzen gara eta aurten ere aurreikusten dugu halako zerbait. Egia da ikasleentzako plana edo izaten dela, baina gonbidapena irekia da eta edozein euskal eta kantua eta ospakizuna gustatzen zaion edozein etorri daiteke gurekin. Orduan, musika eskolako trikitilariak ere etorriko dira, eta danok elkarrekin kale-jiran abiatuko gara Paloma Tabernatik, Ipuruan zehar Amainaraino. Urtero auzo diferenteetan egoten gara eta aurten, eta uste dut lehenengo aldia dela, Amainara joango gara. Euskal kantak kantatuz joango gara, kale-jiran, eta egia da, kanten artean, badago Gaztainarre egunerako propio sortutako kopla batzuk ere badaude. Arratsaldeko 8etan merienda bat egingo dugu Amesti Tabernan. Tradizioa mantentzeko eta egun honetan tokatzen den bezala gaztainak jango ditugu. Eta berrikuntza sartzea ere gustatzen zaigu eta aurten berrikuntza moduan eta herrigorako kanpaina ere oraintxe dalako, zozketatxo bat egongo da, herrigorako produktuak zozketatuko ditugu, orduan, bi ekintzak batu nahi izan ditugu.